izan da. Ba, badira urte batzuk ja, Jon Maiarekin eta Abilok eta aipatzen genula, ba, behar hori, ez? Pixka bat, dantzarako edo euskal dantzarako abestiak berritu edo sortu zerbait, ba, beste kolore bat ematen diona edo gero klasean erabiltzeko, edo baita ere, ba, besterik gabe kalean entzuten badugu dantzatzeko, edo gustora goteko entzuten, ez? Eta orduan erlazio bat genuen ja aspalditik paiazuekin, eta esaten genien jo, pues, zetatik anez, eta, bueno, ba, iritsi zaio txanda, eta hau sortu da, ez? Material hau, diska bat amabia besti berrikin, eta gero beste batzuk, ba, dantzarako aproposak direnak ere, ba, alde B hortan, ba, erabiltzeko materiala politatera dela iruditzen zait, ba, dantza eskoletan erabiltzeko, edo bestelare, ba, etxian dantzatzeko familian. Hitzak jartzea tokatu zait, eta plazer handiz egin dut, asko disfrutatu dut, eta hasieran banuen olan zan, ai, nola emango diogu hitza gorputzari, dantzatzeko den kantu bati. Eta orduan, ba, bueno, ba, pentsatu genuen fabulen bitartez egitea posible zela, beraz, animaliak eta beste gizaki batzuk, eta animaliok eta beste izaki batzuk ipintzea, ba, maitasun askeari buruz kantuan, ekologiari buruz kantuan, hizkuntza txikiak zaintzeari buruz kantuan, gorputza dantzan ipintzeari buruz, mingaina dantzan ipintzea zer den, eta azken finean, herria dantzan ipintzea zen gure asmoa. Mar, mar, marka, amaratza, mar, mar, marka, mar, moka, dir, dirka eta dar, darka, dir, dirka eta dar, darka, mar, moka. Leirek hitza jarri dizkio dantzari, eta nik ba hitzoiek hartu eta animali bilakatu ditut, ez? Animalia dira protagonista liburuan, pailazo ez gain, eta horrekin guztiarekin saiatu naiz ba dantza bateratu bat edo sortzen, zen saiatu naiz horri alde bat eta hurrengoa lotzen dantzan, ez? Eta orduan harreta jartzen badugu ikusten dugu nola lotzen den behi bat eta hurrengoan ateatzen den sagua saltoka doa hurrengo horri aldera, eta nolabait ba amaierara iritsi arte ba dantzak batzen gaituela irudikatu dut. Nere helburua izan gehien bat hori, musikaldetik eta musikak dantzagarriak izatea edo dantza egiteko baliagarriak, eta bestetikan baliazo mundutikan abiatzen garen, ez, pues oso gauza erre sartzen dana eta erre sentzuten dana, ez? Ba, gu ere ohartu gara dantzatzen den herria bizirik dagoen herria dela. Bai. Hoxe, eta pentsa, euskaldunok, zenbat mende da mazkigun mundu honetan. Herrera. Urtea joan, urteak etorri, mendea joan, mendeak etorri. Hemen gaude, euskalaren bizi gara, auzolanean posi zorion txu, eta dantza ginez. Eta oraingoan ere, gure historian zehar bezala, ba, bizi ditugun arazoei, bizi ditugun gatazkei, bizi ditugun ametxei, eta bizi dugun bizitzari kantatu eta dantzatu diegu, bai? Gonbidatu berezi badaukagu, jogurina buroma. Bai. Ba, sentipenak askatzen, kantatzen eta dantzatzen duelako. Gure laguna egin dugu, eta batez ere ni porrotz queen naizena, Oihar Queenen laguna, jogurinaren gauetako eta egunetako laguna, gonbidatu dut eta etorriko da gurekin, jogurina buroma. Hori da. Hori, sekretua zen, eh? Ez bakari, bera, Euskal Herriko txoko guztietan gonbidatu ditugu dantza taldeak, eskola taldeak, gurekin dantzatu dezaten. Bai, aukera dezatela gustokoa dituen dantza eta ea, holtzara gurekin dantza egitera. Bai, eta berdin da oso osongi ez egitea, eh? Osongi ez de guinioiz egiten, ez, baina... Ez, osongi egitea sosoa dalako. Oso. Aspalditi gatoz eta urrutira goaz. Euskaraz, kantari eta dantza eginez. Aupa Euskal Herria! Jibi! Aupa! Iturri zarretik edan eta berria sortu. Zepolita! Jibi! Urazpian saltoka!